Trabas josia izan du emakumeak bidea kirolean, eta zer esanik ez olimpiar jokoetan. Indarra, abiadura, erresistentzia, genero maskulinoari lotu izan zaizkio kirol gehienetan garrantzitsuak diren gaitasunok. 1986an onartu zuen idatziz, nazioarteko olimpiar batzordeak, bere funtzioetako bat emakumeak kirolean duen partaidetza bermatzea dela. Maila eta modalitate desberdinetan, berdintasunerantz aurrera pausoak emateko asmoz. Aurrez ere aritzen ziren kirol modalitate gutxi batzuetan, baina 1928ko Amsterdamgoak izan ziren mugarri. 267 emakumeek parte hartu zuten, kirolari guztien 110ek. Bi mundu gerren ondoren nabarmen egin zuen gora emakumeen partaidetzak, eta are gehiago gerra hotzaren garaian. Estatu batuek eta Sovietar Batasunak euren arteko lehia eremu guztietan muturrera eramatearekin batera. 1982ko Bartzelonako jokoen eta 2012ko Londreskoen artean izan zen agerikoen aigoera. Emakumezko kirolarien parte hartzea 128 ingurukoa zen, eta tarte horretan 144 igo zen. Egun, herrialde guztiek bidaltzen dituzte emakumezko kirolariak jokoetara. Qatar, Bruni eta Arabia Saudi izan ziren hori egiten azkenak, 2012an. Kirolariekin alderatuta, olimpiar jokoei loturiko karguetan partaidetza bestelakoa da. Izan ere, olimpiar batzordeetako eta bestelako federazioetako buruak gizonezkoak dira hein handi batean.